Arratsaldean, danari. Eta bueno, mejorando Vitoria-Gasteiz hobetuz programaren izenburua ikusi nuenean, berala etorri zitzaizkidan gogora proiektu urbanistikoak eta hirigintzari lotutakoak, ez? Uste dut gehienok egiten dugula hori, lotura hori, baina uste dut aspaldion hartua dela herri edo hiri bat hobetzeko, mejoratzeko, badirela bestelako atal eta eremuak jorratu beharra. Gizatasunean hobetu behar da, elkar ulertzean hobetu behar da, inguru giroan hobetu behar da, berdintasunean hobetu behar da, errespetuan hobetu behar da, gauza askotan hobetu beharra dago, ez? Hiria ez da bakarrik, ez dira bakarrik kaleak, errepideak, parkeak, proiektu urbanistikoak, gauza askoz gehiago dira, ez da? Edo da hiria. Eta kulturan hobetu behar da, jakina, kultur praktiketan, kultur azpiegituretan eta abar. Duela gutxi, aste honetan bertan, Nobel saridun bati honakoa entzunion irratian. Heziketa garrantzitsua da pertsona hobeak lortzeko, pertsona hobeak hezitzeko eta hazteko. Eta kultura funtsezkoa da pertsona horiek amets egin dezaten. Gauza berriak egiteko ametsak, proposamen eraldatzaileak izateko ametsak, hiri hobea edukitzeko ametsak. Eta zein da nire ametsa? Zein da nire baitako ametsa programaren azpi izenburuari kasu eginez? ¿Cuál es esa parte de Vitoria que me hace soñar a mí? ¿Cuál es ese sueño que tengo para Vitoria? Bueno, pues en este caso sería el de visibilizar y dar a conocer las huellas históricas euskaldunes y los actuales recursos que hay en Vitoria para impulsar el euskera como idioma de uso cotidiano y convivencia. Ese sería mi sueño, mi pequeño sueño, y el que presento a este programa de Gasteiz Hobetuz. Gasteizko euskararen mapa egitea, atzoko arrastoak eta gaurko baliabideak ikustaraztea edo balioan jartzea. Duela 250 urte inguru izan genuen Landazuri eta Prestomero eta Prestamero euskaltzaleen berri. Eta geroztik, etengabeak izan dira Gasteizen euskararen aldeko ekimenak, adierazpenak eta lan euskaltzaleetan aritu direnak. Gasteizko kaleak izen hoiez josita daude. Mateo Moraza, Ortiz de Zárate, Becerro de Bengoa, Federico Baraibar, Fermín Herrán, Raimundo Lavide, Odona Praiz, Luis González Chavarri, Gerardo López de Gereñu, Andoni Urrestarazu Mandi, Peli López Presa, Izaskun Arrue, eta bar, eta bar. Eta gure gandik urbilago, Eusebio Osa, Enrique Kenner, Koldo Zuazo, eta beste hainbat. La labor realizada en Gasteiz y Araba en pos de la recuperación del euskera es y ha sido gigantesca y digna de estudio en toda Europa. El euskera casi había desaparecido tras la dictadura de Franco, solo unas 7.000 personas conocían el euskera en toda Álava, más o menos un 4% de la población, y en 35 años de trabajo el avance ha sido espectacular. Ahora mismo estamos en torno a un 20% en el conocimiento. Ayer mismo, en la Casa del Euskera, en Oiana del Euskanetxea, hubo una charla y estuvo el periodista Urtzi Urrutikoetxea y habló sobre la recuperación de las lenguas, sobre las lenguas minorizadas y sobre, bueno, qué creía él que tienen que hacer diferentes países o en diferentes casos para la recuperación de esas lenguas minorizadas o desprotegidas. Y él nos regaló un titular así, que hoy se ha puesto en un tuit, y que es el siguiente. Euskararen ezagutzan araban emandako aurrerapenak ez du parekorik Europan. Los avances que se han dado en Araba en la recuperación del euskera no tienen parangón en toda Europa. Entonces, bueno, pues con el proyecto este que he presentado, con la propuesta que hago a Gasteiz Hobetuz, por un lado, creo que merece la pena impulsar proyectos culturales para mejorar nuestra ciudad,
ya sea el nuestro, el mío, el que presenta el nombre de más gente, o ya sean otros proyectos culturales, además de todos los demás, de otros proyectos interesantes que hay en educación y en un montón de temas, pero bueno, también en estos temas. Creemos que hay una grave carencia de conocer lo que ha sido el euskera en Araba, el proceso histórico que ha tenido, el garapena, eukiduen garapena, eta uste dugu oso garrantzitsua dela balorean jartzea hori, ez? Azkenengo hiru mendetan jende asko gondela Gasteizen eta Araban, euskaren aldeko lan egiten, eta orain ere badagoela. Eta oraintxe bertan baditugula baliabide pilo bat, ez? Eta badagoela jende pilo bat antolatuta eremu ezberdinetan euskararen alde lan egiten, ez? Eta orduan hori dena sostengu ezberdinetara eramanez, jakinarazi jendeari. Oraintxe bertan badaude lehen etzeuden euskaltegi pilo bat, eta jendea joan daiteke euskaltegietara euskara ikastera, badago euskara elkarte bat, geu bezalako euskara elkarte bat, proiektu pilo bat egiten dituena, badago euskararen etxe bat, badaude auzoetan hainbat elkarte euskaren alde lan egiten, badago euskara zerbitzua udalean, badago euskara zerbitzua aldundian, bueno, gauza asko eta rekurtso asko, ez? Hoiek mapa baten bitartez ikustarazi, eta gero, esan ditugun, edo aipatu ditudan, historia txiki horiek, euskaltzaleen eta ekimenen historia ezberdin pilo bat, ba horiek danak publikazio ezberdinetara eraman daitezkela, ez? Guk proposatzen genuen dokumental bat egitea, liburuzka bat egitea, edapenerako liburuzka bat, gauza horiek jakin daitezen, eta ez daitezen ahaztu, eta gero olako mapa virtual online bat egitea, ez? Duela gutxi egin zen Gasteizen Gasteizko euskararen mapa alternatiboa, eta bertan agertzen ziren Gasteizko kulturan gaur egun izen handia eta gauza asko antolatzen dituzten lekuak, ez? Eta horrekin osatu zuten Gasteizko kulturaren mapa alternatiba, gu proposatzen dugu Gasteizko euskararen mapa ere egitea, eta hortik izango litzateke kontua. Hori da gure proposamena, eta uste dugu garrantzitsua dela egitea ez delako ezagutzen. Badaude liburu gutxi batzuk, zatika azaltzen dutenak, zer izan den hori, baina inork ez du ezagutzen ganoraz, nola sortu zen Gasteizko lehen ikastola, edo nor izan zen Peli López Presa, edo Terese Urrestarazu, edo zer nolako baldintzetan ikasi zuten euskera, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, ez? Eta nola, 80. hamarkadatik aurrera, urtero egon dira 5.000 gazteiztar euskera ikasten. Eta gaur egun, lortu da, hori, 120 izatea euskaldun Gasteizen, eta gutxi gora bera, 45.000 inguru euskaldun gaude irian, ez? Eta, bueno, badakizue esfortzu asko egiten ari dela jende asko, bueno, hori kalera eramateko, eta euskera izateko hizkuntza normalizatu bat, eta harreman sozialetarako hizkuntza, ez? Eta horregatik aurkeztu dugu proiektua programa honetara, eta espero ezagun jendeak guri bozka ematea, eta aukeratuetako proiektu bat izatea. Ezkerrik asko entzutagatik. Galderarik baduzue, ba... Bai. Bai, nik uste dut liburuzka divulgatibo bat egin beharko litzatekela, ez kriston liburua. Zer kriston liburua egiten baduzu, bai, ondo dago, beti ondo dago, baina liburutegietan geratzen da. Baina adibidez, Donostiako udalak egin zuen horrelako liburuzka bat, 25 bat horri alde, eta egin zuen Donostiako idazleekin elkarlanean, orduan. Kontatzen ziren Donostiako gauzak, zeharreman eukiduen Donostiak euskararekin, euskarak Donostiarekin, marrazkien bidez, eta horrela modu nahiko harinean, eta gero Donostiako idazlek bere euren ekarpenak egiten zituzten, nola bizi zuten Donostia zer zen euren zatez. Eta uste dut hori ere antzerako zerbait egin daitekela Gasteizen, idazle euskaldun pilo bat ditugu Gasteizen, Karmele Jaio, Katixa Agirre, Ricardo Arregi, Eduzel,
Zelai eta pilo bat, eta Gasteizen bizi diren beste hainbat, naiz eta Gasteiztarrak ez izan hemen bizi direnak, Bernardo Txaga, Iban Zaldua, Patxi Zuizarreta, bueno, idazle pilo bat ditugu, hoiekin ere egin daiteke zerbait, eta ez dago liburuzka hori, eta uste gauza erraz bat jendeak irakurri alizateko eta jakiteko zer nolako garapena izan duen Euskara Gasteizen importante izango litzatekela. Eta ez dago ikusentzunezkorik. Eta importantea da ikusentzunezko horiek egitea, ze garaibateko jendea ja nagusi dago. Ia zil zen Izaskun Arrue, Gasteizko lehen andereñoa, 1963an horra gertzen diren umei Euskara Eskolak ematen hasi zena bere etxean, hori? Hauek dira Euskara ikasten hasi zirenak 1963an Gasteizen, hauek talde hau. Eta badakizue Zerkabarren Zerkas Bajas kaleko pisu batean Izaskun Arrue hasi zen eskolak ematen 13 umeri, eta hori izan zen Gasteizko lehen, bueno, ez da lehen ikastola, baina gerra osteko lehen ikastolaren ernamuina, edoz? Hortik sortuko zen gero Olabide ikastola, oraindik hor dagoena, ezta. Eta orduan ikusentzunezko bat importantea izango zen, ze Izaskun Arrue joan zaigun bezala, beste batzuk ere joango dira, ez? Eta harrapatzen baditugu oraindik garaiz, ba kontatuko digute batez ere hori, ikusentzunezko horretan jasoko litzateke, bueno, testigantzei dagokionez, jasoko litzateke gerra, bueno, 60garreneko hamarkadatik ona egon dena, ezta. Gero ja konta ditzakegu ez da gauza batzuk, baina eta hori. Eta gero importantea da egotea zarean, ez? Olako nik deskubritu nuen Gasteizko kultura alternatibaren mapa hori egin genuenean deskubritu nuen erramenta hori, eta bueno, hori APP baten bidez eraman ezkero, nik uste nahiko erabilgarria dela, ez? Jendeak gero ikusi alizateko, ba mapa baten bitartez, hainbat historia kontatzeko, ez? Listo.